Kaixo kazetaguneko adiskideak. Zelan zaudete? Uda eta gero kazetagunea berriz ere bueltan da zuzeneko hitzaldiekin. Eneko nauzue eta nire lankidekin batera kazetaguneko partea naiz. Astero bezala, gaur egun teknologia berrien munduan berri den gai desberdinekin gatoz zuengana. Zuzenean ikus gaitzakezue eta gogoratu orain arte eskainitako hitzaldi guztiak gure YouTubeko kanalean dauzkagula ikusgai. Hau da, kazetaguneatik YouTubeko gure kanalean. Eskerrik asko kazetaguneko langileak osotzen dugun lantalde guztiaren partetik eta espero dut gaurkoan zuzenean minutu entretenigarriak pasa ditzazuela. Izan ere, gaur gai berri batekin bai gatoz. Hala ere, gogoratu, gaurko hitzaldia ez ezik, bideokonferentzia bidezko prestakuntza ere badaukagula. Gaurko zuzeneko hitzaldiak, urruneko formakuntza eta baita ere urrutiko aholkularitza. Horrez gain, zeuen herrietan ere kazetaguneak dauzkazue. Eta bertan, bere ordutegian edozein unetan joan zaitezkete. Eta horrez gain gogoratu, interneten gure web ataria daukagula www.bikoitz.kazetagunea.eus bloka, pantailan ikusten duzuen moduan, eta sare sozialak badauzkazue, Xen, Facebooken, YouTubeen, Instagramen eta sare sozial guztietan gaudela. Beraz, gure berri izan nahi baduzue, aukera asko dauzkazue. Eta pizkanaka gaurko gaiarekin asteragoaz. Noizbait ego surfa edo ego surfina praktikatu duzue, bai ez ba, hala bada, gaurko solasaldia interesgarria izango zaizue. Beraz, gaurkoan zer da ego surfina dalakoa. Hau da, niri buruzko informazioa interneten. Eta horri buruz ariko gara hurrengo minutuetan. Beraz, begiratu, ego surfa, ego searching, vanity searching, olako hitzak ezagunak egiten zaizkizue, bai ez, badakizue bere zanaia, gaurkoan horri buruz arituko gara. Azken finean gauza oso simplea da ikusten danez. Hau da, zeuen izena edo lagun baten izena sarean, interneten, edozein bilatzailetan idatzi horri buruz zer datorren ikuskatzeko. Hori baino ez. Beraz, internetin zeuei buruz zer dagoen jakin nahi baduzue, ego surfa praktikatuko dugu gaurkoan. Nik hala ere, adibide batzuk jarriko dizkizuet, zeuek zeuen etxetan praktika hau egin ahal izateko. Azken finean, ze informazio dago niri buruz, nire buruari buruz interneten. Gogoratu, sare sozialak badauzkagula, Facebook, X, Instagram eta horietan informazioa publikatu egiten dugula. Baita ere, leku ofizialetan agertu egiten gara. Imaginatu udaletxe bateko lasterketa batean izen eman dugulako. Gogoratu hauze kontrolatzea garrantzitsua dela. Izan ere askotan, sarean interneten zeuei buruzko informazio asko agertu daiteke. Eta askotan informazio hori ez da zuzena izaten. Hau dela eta, zeuei buruz interneten sarean agertzen den informazioa kontrolatu egin behar dugu. Beraz, azkenean zer da ego surfa, ego surfina? Interneten nabigatzean datza, hau da, interneten sartu eta interneten nabigatu. Norberari buruzko informazioa bilatzaen bidez bilatuz eta sarean guri buruz agertzen den guztia, argazki,
albiste, informazio pertsonala, argitalpen ofizialak, sare sozialetako publikazioak ikusi ahal izateko. Izan ere gogoratu, azken finean gaur egun, danok daukagu sarean interneten geure nortasun digitala. Beraz gogoratu kontzeptua, nortasun digitala. Azken finean bai guk kalean lagunekaz nortasun bat daukagu, baina sarean interneten bebai. Eta horri nortasun digitala deritxo. Ego surfa praktikatzeko arrazoiak, niri buruzko informazioa kontrolatzea, hori baino ez, hala ere nahiko garrantzizkoa da. Hau da, geuk sarean argitaratu duguna. Hau da, guk sarean imaginatu bapatean ikusi, eta klaro, informazio hori saretik kendu egin nahi dugu. Izan ere, orain dela 10 urte publikatutako zeozer bai da. Eta azken finean inoiz argitaratu beharko ez litzateken informazioa. Hau da, guk saretik kendu nahi dugun informazioa. Hau da, imaginatu sarean zeuen kurrikuluna sartuta daukazuela, LinkedInen. Azken finean kurrikuluna ondo da hau, jendeak ikusi eta lana topatu ahal izateko, baina askotan zeuek sarean hor, egon nahi ez den informazioagaz topatuko sarie, eta hori azken finean kentzea onena izango litzateke. Geure nortasun digitala eta gure irudia kontrolatzea, azken finean kalean bai, kalean jendeak ezagutu egiten nau, baina sarean beste nortasun digital desberdina izan dezakegu. Azken finean, imaginatu, sare sozialetan publikazioak egiten dituzuela. Imaginatu lana topatzeko orduan, enpresa horrek nire sare sozialak ikuskatu, investigatu eta gauza asko ikus ditzake. Eta azken finean, imaginatu lana topatzeko ere, horrek eragina izan dezake. Eta askotan ere kontutan hartu beharrekoa. Hau da, zeure identitatearen erabilera okerra. Imaginatu norbaitek zeure identitatea hartu dauela, webgune, blog edo sarean orokorrean, zeure baimenik gabe iruzurren bat egiteko. Beraz, hau dela eta zeure identitatea kontrolatzea, zeure informazioa kontrolatzea, oso garrantzizkoa da. Nola praktika dezakezue ego surfinga? Azken finean, orain arte aipatutako gauza guztiak teoria baino ez dira izan, baina imaginatu arratsaldean bai mugikorra, tableta eta ordenagailua hartzen duzuela, eta, niri buruz interneten datorren informazioaren ingunean investigatu egin nahi dut. Normalean, hasteko 3 aukera dauzkazue. Hor pantailan ikusten duzuen moduan. Google Alerts, Google bilatzailea edo beste edozein bilatzaile edo buskador dalakoa, eta baita ere sare sozialak eta beste hainbat plataforma. Normalean 3 puntu horiek izaten diez errezenak eta nagusienak. Beraz, hor daukazue. Google Alerts, Google edo beste bilatzaile asko eta sare sozialak. Hasteko, Google Alerts edo alertas Google dalakoak. Normalean, hau ikuskatzeko hurrengo pausuak jarraitu behar dituzue. Zuzenean, Googleen alertak sartu, hor linka jarri dizuet badaezpada. www.google.es/alerts dalako webgunean sartu. Normalean, zeuen Gmaileko kontua sartu beharko duzue. Behin, bertara sartuta gero, alertak sortzeko aukera izango duzue hurrengo pausuak jarraituz. Hor adibidez, alertas Googleen sar zaitezke, pantailan ikusten duzuen moduan, nahiko erraza da. Hori da. Ondoren,
Crear alerta dalakoa ikusiko duzue. Bertan sakatu eta bertan adibidez hor nik pantailan neure korreo elektronikoa jarri dut. streameneko@gmail.com. Hala ere, baita ere, zeuen izen abizenak jarri ditzakezu, ez? Azken finean, alerta zeuren korreora noiz helduko da norbaitek hori bilatzaile baten jartzen dauenean. Bez? Hori pintzen dagoen moduan, crear alertas sobre. Bertan, zeuek nahi duzuen edukia idatzi beharko duzue. Azken finean, alerta bat baino gehiago izateko aukera daukazu. Eta bertan, mis alertas dalakoa agertuko da hain zuzen ere. Hori da, hor pantailan, beste eredu bat jarri dizuet. Dena den hor, imaginatu, frekuentzia, fuente, idioma, region, kantiak, azkenean filtro asko topatuko dituzue. Eta zeuen nahi duzun moduan, konfiguratuko dituzue. Gauza da, behin alerta sortu eta gero, zeuen izen abizenekin adibidez, noizbait, horri buruzko norbaitek edo zeuen izen abizenaren inguruan zerbait publikatu eta gero zeuen posta elektronikoen olako notifikazio bat jasoko duzue eta horri buruzko alerta jasoz. Beraz, nahiko erreza da, saia zaitezte eta zalantzarik izan euskero, itxordua eskatu eta zeuen kafetagunera etor zaitezke. Izan ere, gustora lagunduko dizuegu. Google bilatzailea, hau da, Google buskador, Google dalakoa, betiko Google. Azken finean hau, egunero egiten dugun gauza baino ez da. Nik adibidez, Google aipatu dizuet, baina bilatzaile guztiekin egiteko aukera daukazu, Hor adibidez, Lycos, Yahoo, DuckDuckGo, Baidu, Firefox, azkena Internet Explorer, edozein bilatzailerekin egin dezakezue hurrengo praktika. Eta azken finean zertan datzea, bilatzailean sartu, eta adibidez, zeuen izen abizenak idatzi. Horka, pantailako ereduan ikusten duzuen moduan gero horri buruzko emaitzak ikusi ahal izateko. Azken finean holako zeozer danok egin dugu noizbait. Bai geure izen abizenegaz edo imaginatu eskolako lagun bat bilatu nahi duzuela eta arrastoa galdu diozula bilatzaile bat hautatu, izen abizenak jarri eta horri buruzko emaitzak ikuskatu, hori baino ez. Dena den olako bilaketa aukera desberdinak daude. Adibidez, izen abizenak jartzen badituzue, komatxoen artean. Gero ere aukera dau, komatxoen artean beti ere, lehenengo abizena, koma eta gero izena. Edota baita ere, komatxoen artean izen abizenak, eta hortik kanpo, adibidez, imaginatu, Bilbotik topatu nahi duzuela Bilbao edo herriaren edo hiriaren izena. Baita ere, posta helbidea, imaginatu, komatxoen artean, Calle Mayor, koma eta izena, 17. Izan ere, bilaketa aukera desberdinak dauzkagu, baina irizpide hauek jarraitzen badituzue, bilaketa eraginkorragoa izango da. Hor adibidez, badauzkazue eredu gehiago. Imaginatu, komatxoen artean, Calle Mayor 55, eta hortik kanpo Iruña. Baita ere, pertsonaren posta elektronikoa jartzen baduzue. Hau da, korreo elektronikoa, telefono zenbakia, eta zergaitik ez. DNI zenbakia, hau da, NAN zenbakia jartzen baduzue, eta beti ere irizpide hauek jarraituz, holako emaitzak edo resultados dalakoa jasoko dituzue zeuen pantailetan. Edozein bilatzaile erabiliz. Hori baino ez. Holako gauzak nahiko errazak izaten direz eta edozein momentutan egin ditzakezuez. Sare sozialak erabiltzen dituzue? X, TikTok,
Facebook, Instagram, LinkedIn, YouTube edo dalakoa sare sozialak erabiltzen badituzue, ere da ondo dau batzuetan geure buruzko informazioa kontrolatzea. Ondoren, adibide batzuk jarriko dizkizuet, gero zeuek zeuen etxeetan trasteatu eta investigatu dezazuen. Sare sozialak, adibidez, sare sozial asko dauz. Imaginatu Facebookeko erabiltzaileak zaretela. Honena, pizkanaka, Facebooken sartu zaitezte. Goikaldean, eskerraldean, badeko zue olako betiko lupa bilatzeko aukera. Jarri ezazue, imaginatu zeuen izena, eta hor ikusita gero eskerraldean bebai aukera anitz aurkituko dituzue. Publikaziones, personas, fotos, bideos eta olakoak. Beraz, honena, Facebooken sartu zaitezte, izena ipini eta aurrera. Ea zer agertuten den, bai zeurea, zeuen lagun batena. Horrez gain gogoratu, sare sozialetako pribazitatea eta konfigurazioa, hau da, pribazitatearen konfigurazioa, beti ere normalean, ajustes, doikuntza, konfigurazion atala, konfigurazion y privatidad atala aurkituko duzue. Honena, zeuen sare sozialetako pribazitatea ere konfiguratzea onena duzue. Izan ere askotan ez dakizue zeuen informazioa nork ikusten duen. Beraz, gogoratu, sartu zaitezte zeuen sare sozialetan, ajustes, privacidad, configuración atalean, normalean, goiko partean eskumaldean hor aukera daukazue. Hau da, comprobación de la configuración de la privacidad. Normalean, gazteleraz topatuko duzue, ¿quién puede ver lo que compartes? Hori da, ¿cómo pueden encontrar las personas en Facebook? ¿Cómo te pueden encontrar a ti? Eta cómo proteger tu cuenta. Hor, aukera asko dauzkazue. Beraz, sartu zaitezte eta konfiguratu. Azken askotan ez dakigu nik argazki bat sartu bai. Baina argazki hori non geldituten da, nor ikusten du. Beraz, gogoratu, sartu zaitezte konfiguración y privacidad dalako atalan. Hora, adibidez, nik eredu bat jarri dizuet, datuekaz eta hori nik partekatzen dudana nork ikusi dezake, hortxe dago kosta. Gogoratu bebai, egunen baten zeuen sare sozialak erabiltzeari uzten badiozue, zeuen kontuak ere ezeztatzeko aukera daukazuela. Bai, nik adibidez hor pantailan Instagrameko eredua jarri dizuet, eliminar tu cuenta de Instagram. Hor bai, aukera daukazue zeuen informazioa desagertarazteko. Beraz, ere aukera hau kontutan izan behar duzue. TikTok ere erabiltzen baduzue, berdin. Hor badauzkazue, aukera asko. Beraz, adi ibili. Horrez gain, gogoratu sare sozial gehiago dauzela eta plataforma gehiago. Gero, nola jokatu behar dugu argitaratuta dagoen informazioa aurkitzen badugu? Gogoratu, sare sozialetan informazio hori topaten baduzue, zeuen pribazitatea konfiguratu. Hala ere gogoratu beti ere salaketa ipintzeko aukera duzuela egoera larria bada. Eta gero, izan ere orain itxengo dugu horri berez, ahazteko eskubidea. Hau da, derecho al olvido dalakoa. Hau da, ezabatze edo ahazte digital eskubidea. Hau da, zer da ezabatze eskubidea edo ahazteko eskubidea? Pertsona batek, hau da, zuk, enpresa edo bilatzailei
bere datu pertsonalak ezabatzeko edo blokeatzeko eskatzeko eskubidea. Hau da, imaginatu Facebookek hortik pantailatik, saretik, zeure informazioa kendu dezan duzun eskubidea. Eskubide hori erabil dezaket bai noski. Hau da, tratamenduaren arduradunari, hau da, enpresari, entitateari, sare sozialetari idatzi behar diogu. Zeinaren ezabitze eskaeran, zein datu aipatzen diren adieraziz, hori justifikatzen duen beti ere dokumentuazioekin batera. Hau da, nik hori justifikatu, dokumentua prestatu eta informazio hori kendu beharko lukete. Horretarako bai eskubidea daukazue. Horretarako imaginatu Googleek esate baterako, imaginatu Googleen informazioa, zeuri buruzko informazioa topatzen duzuela, bai, badeko lako formulario de solitud de retirada de datos de información. Beraz, hor badeko zue adibidea. Beti ere, sare sozialak erabiltzen badituzue, ezabatu kontua, eta gaur egun ere askotan gertatu egiten da pertsona hil egin dala. Hau da, eta zer egin behar du kasu horietan, hau da, hildako pertsonak hasteko eskubidea. Hau da, hildakoarekin lotura duten pertsona edo oinordekoek pertsonaren datu pertsonalak eskura ditzakete. Zuzendu edota baita ere ezabatu. Beraz, gogoratu bai, izan ere gaur egun kaso asko ematen baitira. Hau da, hildako pertsonak hasteko eskubidea. Ze imaginatu pertsona hori gure inguruan ez dagoela, baina pertsonaren informazioa bai sarean interneten zein sare sozialetan bertan egongo da. Horretarako imaginatu nik adibide bat jarri duzue. Imaginatu informar del fallecimiento de un usuario o solicitar la conversión de una cuenta de Facebook en conmemorativa. Hor adibidea daukazue. Azken finean, eguna heltzen bada noizbait, hori ikuskatu eta, sare sozial eta dana dalakoa egiteko aukera duzue. Nola jokatu argitaratuta egotea nahi ez dugun informazioa aurkitzen baduzue, normalean, beti ere, hor badeko zue Incibeko web orrialdea edo 017 telefono zenbaki hau da. Tu ayuda por teléfono en ciberseguridad. Imaginatuta, larrituta zaudetela. Horatu telefono hartu eta web orrialde horretara sartu edota telefono horretara dei ezazue. Azken finean hor tu ayuda en ciberseguridad lagundu egingo zaituzte edozein arazoren aurrean edo zeuri buruzko informazioa topatzen baduzue sarean. Beraz gogoratu, Incibetalako web orrialdea tu ayuda en ciberseguridad. 017, WhatsApp, Telegram, formulario web eta baita ere telefono zenbakia. Hau da, eurekaz kontaktuan ipinteko aukera asko dauzkazue. Incibetalako web orrialdean. Eta buenas prácticas para la investigación segura por internet. Hau da, bihar bertan, zeuei buruz. Interneten investigatu nahi baduzue, hor bai daukazue, holako web orrialde interesgarria. Hau da, www.lisainstitute.com. Bertan santu eta laguntza izango duzue beti ere interneten investigatu eta ikuskatu ahal izateko. Laburbilduz, ego surfing edota interneten nabigatzean datza. Hau da, bilatzaile, sare sozial eta hauetan norberari buruzko informazioa bilatzeko, noizbait egin ezazue badaezpada eta egunen baten arazoren bat baduzue galdetu edota Incibeko web orrialdean sartu zaitezte, gogoratu 017 telefono zenbakia beti ere badaezpada.
Eskerrik asko gaur nigaz eta kafe eta guneaz bertan egoteagatik. Gogoratu, uda eta oporrak pasata gero, kafe eta gunea erronka berriekin datorrela. Beraz, adi egon zaitezte eta beti ere egun ona izan dezazuela. Laster arte, ondo izan.